Ama bat ez da soilik ama. Emakume bada lehenik eta azkenik. Bere gorputza eraldatzen da. Bere burua zatitzen du beste baten onerako. Eta hala ere, nor den ahaztu gabe segitzen du aurrera. Askotan ikusezina da bere lana. Zaintza, pazientzia, esfortzu nekaezina. Eta hala eta guztiz, irribarre batekin estaltzen du nekea. Emakume izatea bizitza oso bat da. Mina, poza, ausardia, ametsak eta amore ez ematea. Eta ama izatea da horri guztiari beste dimentsio bat ematea. Norbaitengatik bizitzea eta askotan norbere buruan azken tokian jartzea.